Ba, egia da, gai hontaz hitz egin dutela justu Imanolan sakin orain dela udara hontan. Bai, mendi buelta bat ematolain izaten dugu behakin, eta justu beak esaten zian ez, bere bizitzako ametsa zela txapela, buruz buruko txapela bere aitai dedikatzioi. Eta horrekin nola bueltaka jarri, eta egia da nik erremontian sartu nintzenean, esan hon, claro, nik honea iritsi nahi dut. Erremontian jokatzea, ez? Profesionaltasun maila hontan. Lortu nun. Eta baintze, ez? Piskatola gehatzen zan limbo batian. Eta behakin izketan hola egin nintzela, geho etxea jonta, ostra, hon nintzen azte pare bat, hola, buelta asko maten nahi nula helburua jarri finkua, minon, bueno, gehiagi exigitu gabe, eta egia da nik nire pelotari karreran ez dutela txapelik lortu inoiz. Eta orduan badakat ilusioa nire personalki bai txapel bat lortzeko, bai noski atxo nahi dedikatzeko ere. Eta hoxe jarri nintzen helburu.